Arratsaldeon, hasiko dugu arratsaldeko saioa. Jose Azurmendiren kongresu honetan, Jose Azurmendi eta berak landu zuen pentsamendu sozialaren inguruko gaia jorratzen hasiko gara. Aldaketa txiki bat egitarauan, atxalde honetan hemendik pasatzekoak ziren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lagun, baina Beñat Irasuregi eskartatu dute beran, esan dute... Bale, orduan ez errez. Bale, hoxea, ez dut ez errezan. Alegia, programan agertzen da bezala, txukun egingo dugu. Pentsamendu soziala. Dinamika horrela izango da. Binaka etorriko dira mahaira, bakoitzak librean edo, zeuen proposamena edo tesia aurkezteko 20 minutu, 20 eta ondoren galdera txanda bat irekiko dugu eta ondoren besteak igaroko dira. Galderak egitea eta badakite kosta egiten zaigula guzti hori, baina animatu eta hasi pentsatzen galderak eta libre sentitu eta leku eroso goxoan gaude lagun artean eta beraz, hau grabatzen ari da, baina ez da estremina, beraz, lasai egin ekarpenak. Abiatuko dugu eta hemen ditut nire ondoan Inigo Martínez Peña, filosofian lizentziaduna eta lanbidez filosofia irakaslea bigarren hezkuntzan. Eta bere ondoan Ignacio Ayestaran, hau ere filosofoan doktore eta filosofia fakultateko EHUn irakasle dena. Lehenengo hitza Inigori emango diot eta Inigo hitz egingo digu, hauxe da bere hitzaldiari jarri dion izenburua. Hiperindividualismo kooperatibista, galdera ikurrarekin, talde lanaren aldeko argudio neoliberalak aztergai. Neozunean? Bale, honekin uste dute, ez dela? Bai. Bale, hoize arratsaldeon eta ongi etorri hurbildu zareten guztioi. Eskerrik asko ere antolatzailei antolakuntzagatik eta gonbidapenagatik ere bai, ez? Niretzat hori handia da hemen egotea, benetan, Jose Azurmendi kongresuan. Beste Jose Azurmendi nire irakasle izan zen duela 20 urte inguru, gero eta gehiago kostatzen zaite atzera zenbatzea urteak, baina asko maite genuen bera eta oso asko disfrutatu genituen bere eskolak, ez? Orduan, berarekin hasi ginen, eta anekdota txiki batekin hasi ginen, baina berarekin hasi ginen lehen eskuko testu filosofikoak ozenki irakurtzen, klasean, eta elkarrekin komentatzen. Eta izugarria da, testuak horrela irakurrita hartzen duten bizitasuna, hartzen duten galderek eta pentsamendua fresko ageri dira, ez? Askotan komentaristatik abiatzen gara, eta berarekin filosofian zuzenean urperatzen ginen, ez? Ur filosofikoetan bainatzen ginen zuzenean. Orduan, klaseetan parrafoka irakurtzen genuen, eta parrafo bakoitzarekin luze egoten ginen, ez? Ateratzen genio mami asko. Eta, hoize, parrafo horiek komentatzen geldiune oparoak izaten ziren, ez? Baina Josek ozen irakurtzeko eskatzen zigun eta amaitzerakoan beti eskerrik asko aipatzen zigun. Eta guretzat harrigarria zen, ez? Maizuak guri eskerrak ematen, ez? Ikasle ziztriñoi. Orduan, berak sortzen zuen harreman oso berezia irakasle, ikasle eta testuaren artean, ez? Harreman berezia. Eta orduan harreman, beraz, hitz horreri eusten diot,
Pentsamendu soziala da gure mai honetako gaurko gaia, eta orduan harremanekin egingo dugu lotura zuzena, ez? Hemendik abiatuko dut ur jauzi txiki hau, laburra izango da, gero elkarrekin elkarrizketarako aukera izango dugu, ez? Eta niretzako pentsamendu soziala erredundantzia bat baino ez da. Esango nuke ez dagoela soziala ez den pentsamendurik. Bakarrizketan bagaude ere. Ze gure buruarekin ari garenean, jasotako hizkuntza erabiltzen ari gara. Beste norbaitengatik jasoa, ez? Orduan hau dira nire hasierako tesiak. Batetik hizkuntzak eta pentsamenduak bat egiten dutela, eta bestetik hizkuntza harremanen ondorioa dela, ez? Goazen giza bizitzaren hasierara, ez? Bizkat hor enmarkatzera ideia hau, ez? Eta jaio berriaren negarrari, jaio berriaren oihuari, gizakumearen oihu horreri, norbaitek hitza jartzen dio, interpretatu egiten du, ez? Orduan, horrekin hizkuntzaren hizkuntzaren sare simbolikoan barneratu egiten du, ez? Negarrez ari da goze delako, ez? Goze zara maitia, edo ez dakit, logure delako, edo haizea dauzkalako, edo izorratu nahi gaituelako. Berdin dio, kontua da, zertatu egingo dugula, ez? Atxikituta edozein gauza ere, zertatu egingo dugula, interpretazio horrekin, hizkuntzaren munduan. Eta orduan, elkarrizketan sartzen da jaio berria hizkuntzarekin harremanetan. Beraz, hizkuntzaren aurre existentzia hor dago. Hasiera batean, arrotza zaigu guztioi. Kanpotik jasotzen dugu, esan bezala, bestearen hizkuntza, ez da, pixka terminologia lakaniarra, ez? Baina, horrekin sensazioa da, denok izan garela atzerritarrak, ez? Gure hizkuntzan ere, ez? Eta esango ziguten nire ume bihurria, nire polita aitonaren berdin-berdina auskalo zer. Eta ez genuen ezer ulertu, ez genuen ulertzen, baina gure mundu simbolikoa hor jartzen da jokoan, ez? Ez dakite gehiagi, mikrofonarekin. Ondo entzuten da, hemen pixkat oi hartzuna bezala entzuten deu, baina zuek ondo. Galdera da, ze izango ote zen simbolizatu gabeko negarra, simbolizatu gabeko oihua. Eta nire ustez Muntzek, bere margolan famatuan, oihu hori irudikatzeko ahalegina egiten du. Gau erdi eta ilunean oihu galdu bat. Beste inork jaso gabea, bakardadearen garrasia. Baina, harremanetara bueltatuz, eta hori da Jose Miguel Barandiaranek aipatzen duen esaldi famatu ura gogoratuz, ez gara gure baitakoak. Eta esaldi horretan laburbiltzen du niretzako giza loturak individua baino oinarrizkoagoa direla, ez? Bagara baina ez gara guztiz. Beste osaturik gaude. Sare simboliko horretan sartuta aita, ama, neba, arreba, herrikide, lankide, adizkide, ez gara gure buruaren egile. Pitzikeria etimologikoa, ez? Materia hitza. Materia hitza latinezko mater, madre, ama hitzetik dator. Eta ez isolamendu atomikotik, ez? Baizik eta harremanetik. Orduan, ama izatea finean harreman simboliko bat da, ez? Beraz, individuo kontzeptua zalantzan jarri daiteke. Eta hitza bera aztertzen badugu, latinezko dividere, ez? Aditzetik dator, ez? Zatiketaren lukazioa da, ez? In dividere. Beraz, osotasun zati ezinari egiten dio erreferentzia, azken atomoari. Baina, norbanakorik ez da zatiketari gabe, ez? Bikoizketari gabe. Ez gara guztiz gure hitzen eta gure hizkuntzaren jabe. Ez gara guretzako transparenteak, guretzako gardenak. Eta bestea dagoelako hor gure bizitza psikikoan, ez? Literaturak, arteak, zinemak, ederki ematen dute unkipen horren berri, ez? Eta bizitzak bera bai esango nuke, ez? Hermann Hessen Estepako Otsoa, elaberri horretan beste
ezinezko orekaren bila dabil Harry Haller protagonista, ez? Kulunka doa misantropo izatetik, filantropo izatera, mutur batetik bestera, eta bere desirek eta bere ustezko idealek talka egiten dute, ez? Rimbaud, poetak, esaldi iradokitzailea dauka zatiketa hori aipatzeko ere bai, ez? Ni beti naiz beste bat. Ez dago nitasunik zu edo bera gabe, ez? Orduan, hizkuntzaren estruktura edo egitura berarengatik gertatzen den fenomeno bada, ez? Baina, individuaren zulo horiek aipatuta, ere, askotan entzuten dugu individualismoaren kulturan bizi garela, ez? Pizkat testuari helduz, ez? Eta hori dela gaur egungo ideologia nagusia, ez? Hainbat soziologia hiztegietatik klase kontzeptua ere desagertu eginda. Eta Giles Lipovetsky adibidez, aipatzen du, deskribatzen du egungo individualismoa, ez? Nartzisoaren mitoa gaurkotuz. Nartzisismoaren garaian bizi eta soilik gure buruarekin kezkatuta omen gaude, ez? Kezka politikoak alde batera utzita, kezka pertsonak nagusi dira dio berak, ez? Osasuna zaindu, norberaren egoera ekonomikoa arduratu, konplexuak kentzen alegin du, oporren zain egon, Lipovetskyk homo politikusetik, homo psikologikusera igaro garela dio, eta horrela deskribatzen du garai hipermodernoa, ez? Horregatik ere hiperitza, hiperindividualismoari buruz aritzeko. Berak egiten duen rekorridoan, berarentzat modernitatea da tradizioarekin eta iraganearekin apurtzea eta etorkizunari begira jartzea, ez? Etorkizun bat guztiontzako eskaini, emantzipazioaren izenean, postmodernitateak daukana da orainaldia aldarrikatzea, ez? Hedonismo individualista bat, carpe diem bat, bai iragarkien bidez edo 78ko maiatzaren bidez. Eta hipermodernitatea urgentzia urduriaren denbora da, ez? Kronokompetentzia ezin da itxaron. Orduan nolabait egiten du horrelako, ez? Etorkizunari begira modernitatea, orainaldiari postmodernitatea eta garai urgentziaren garaia hipermodernitatea, ez? Beraz gure garaia hipermodernitate gisa izendatzen baldin badugu, hiperindividualismoari buruz ere hitz egin dezakegu, ez? Bertan kokatuko genuke. Eta pizkat galdera horia, nun ez dago hiper marka gure inguruan, gure bizimoduan, gure izaeran, ez? Hipermerkatuetako hipereskaintzak, hipertestua, hipervinkulua, hiperaktibitatea, eta, terrorismoen aurkako hipervigilantzia, ez? Kamaraz beterik, hazkunde etengabearen eta gehiegikeriaren logika, bizitzaren esparru guztiei aplikatzen zaio iaia, ez? Eta zentzu horretan hiperaurrizki iradokitzailea da. Hiper horren adibidea bada ere, DSM, ez? Estatu Batuetako psikiatria, estadistika eta diagnostiko gidaliburuan, zailkatutako gaixotasunen zerrenda, ez? Zailkapen berri gehienek, adikzioarekin eta neurri gabekeriaren arabera definitzen dira, ez? Apostuei, erosketei, mugikorrei, frenori gabe, hiperengantzatuta omen gaude, ez? Elikadura nahastetan, bulimia, gehiegi jatea, anorexia gehiegi ez jatea, bigorexia, kirol gehiegi egitea, edo dopinak, toxiko gehiegi hartzea, hortik tiraka kriminologian ere modan daude serial killerrak, ez? Gehiegi erailtzea, denak gehiegikeriaren logika produktiboan sartuta daude, ez? Beraz, hiper horrek dena konparagarri, oro kuantifikagarri, dena rankina bilakatu nahi du, ez? Nik uste hor dagoela, ideia honi heldu nahi diot, ez? Dana ranking bihurtzearen ideia. Eta zoriontasunen rankinak adibidez aspaldikoa dira, ez? Nazioarteko rankina egiten da, barne produktu gordinaren arabera. Eta horrek erosketak eta salmentak zenbatzen ditu, ez? Esku batetik bestera mugitzen den mugitutako diru kopurua, ez? Baina galdera da, hori irizpide egokia ote da, ez? Esan nahi dut, antidepresiboetan egindako gastuak edo kalitate gutxiko ura dela eta botillako ura erosteak orokorki
zoriontzuago egingo gaitu dirua mugitu duelako. Hau da Zygmunt Baumanek botatzen duen galdera, ez. Baina zoriontasuna neurtzeko bestelako modu bitxiak ere topa daitezke gaurko panoraman, ez. Bitxikeria bezala bai Pittsburgheko unibertsitatean adibidez Twitterretik bidalitako mezuen araberako ikerketa burutu da, ez. Twitterrek dauzka 250 milioi erabiltzaile eta egunero 500 milioi zio bidaltzen dira. Bueno, kalkulatzen da zenbateko zoriontasuna dagoen mezu horietan, ez? Nola egiten da? Algoritmo baten bidez, 150 karakteretako mezuak arakatu dituzte eta hainbat hitz batetik 9ko zoriontasun eskalarekin puntuatu, ez? Bidaltzen baduzu mezu amaieran musu bat, gehiago puntuatzen du, gero arte bidaltzen baduzu baino, ez? Orduan, horren arabera egiten da rankina, eta antza, asteko egunik zoriontzuena igandea da, eta egunik zoritzarrekoena aste artea, ez? Orduan, kontua da rankinak edo zertarako, ez? Eta kontua da zenbakien erabilerak, dena konparagarri egin dezakeela, baina askotan, zifren basamortuan irizpidea galdu egiten dela, ez? Eta ezagutzaren arlo guztietarako ez daukala balio bera. Agian arlo batzuetan ez dauka baliorik. Baina uste dut konparaketa dela kalkulo guzti horien atzean dagoen azpimezua eta oinarrizko ideologia, ez? Konparaketa lehiakortasunarekin lotua. Norbera bere buruarekin lehian bada ere, ez? Autosuperazioa da gaur egungo hitz klabea bai, eta Han filosofoak dio gaur egun klasen arteko lehia baino gehiago gure buruarekin lehian ari garela, ez? Eta zentzu horretan ere, gaur egungo talde lanaren eta kooperazioaren abantailak askotan aipatzen dira lehiakortasunaren eta zoriontasunaren izenean. Eta nolabait historikoki ezkerrak aldarrikatutako baloreak neoliberalismoaren diskurtzuetan ageri dira, ez? Eta nola ulertu daiteke hau, ez? Hau da pixkatzo bat eukiduan galdera, ez? Eta sozialismo neoliberal berriari buruz hitz egiten du William Davisek zoriontasunaren industria bere liburuan, ez? Diskurtso horien zinismoa salatuz, sozialismo neoliberala. Taldean lan egitea, adizkietasuna lantzea, esker honekoak izatea, kuriosoki, neoliberalismoan aldarrikapenak ere badira. Baina kontua da nola justifikatzen diren edo zeintzu diren balore horien oinarri edo zuritze ideologikoa, ez? Eta orduan, neoliberalismoen ideia nagusia hauze da, ez? Taldearen bidez, etekin individual hobeagoa lortuko dugu. Eta, nola justifikatzen dago, batez ere 3 eratara aipatzen dira etekin horiek. Bada justifikazio medikua, osasuntsuagoa delako, bigarrena da justifikazio psikologikoa, eta azkenengoa da justifikazio ekonomikoa, ez? Lehenengoari erreparatuz, batez ere neurozientzia sozialaren eskutik zabaltzen da. Neurozientziek, adibidez, bakardadearen arriskuaz ohartarazten gaituzte. Ikerketen arabera, tabakismoak baino osasun arrisku gehiago omen dauka bakarrik egoteak. Eta osasuntzu egoteko, burmuina zaintzeko, taldean parte hartzea oso ona omen da, ez? Beste justifikazioa da psikologia positiboak babesten duena. Opariak ematea eta altruista izatea zoriontzuago egingo zaitu. Baina orduan laguntza hori autolaguntza kontua bilakatzen da, ez? Azken finean. Eta hirugarren argudioa ekonomikoa da, eta taldeak lehiakorragoak eta efikazagoak egingo gaitu, ez? Irabaziek gora egingo dute. Beraz, jarrera altruisten etekinak baino ez dira azpimarratzen, ez alda apur bat tristea dizketasunaren matematika. Baina altruismoa, hobekuntza psikiko, fisiko edo ekonomikoa justifikatzeko erabilia bada, logika egozentriko berberaren inguruan gabiltza. Beraz, sozialismo neoliberala auto-optimizazioaren eta hazkunde pertsonal leloan barneratzen da, ez? Hiperindividualismoaren barruan. Eta, beraz, trampa niretzako da talde lana ikuspuntu neuronal, psikologiko edo etekin ekonomikoaren aldetik aztertzea.
eta tira, abantailoi baldin badaude, ongi etorriak. Baina horrek testu inguru politikoa ezabatu eta izkutatu egin dezake, ez? Osea, giza harremanak adibidez burmuin osasuntsu edo gaixoen arteko praktika onak eta entrenamenduen arabera definitzen dira. Horrela, harreman politikoen esanahia desitxuratu egiten da, ez? Beraz, diskurtsoak testuinguru instituzional eta politikoetan aztertu, ulertu eta txertatu behar dira, eta horrela agian gure arteko harremanak pentsatu, gure arteko loturak elkarrekin asmatu eta eraiki alditugu, ez? Uste dute gaur egun metaforarik edatuena pertsona edo gizaki neuronalarena dela, gizakiaren burmuina eta ordenagailuaren arteko analogia bat egiten da. Eta horretara mugatzen dugu gizakia, ez? Hiperindividualismo cerebral batera. Eta ze ondorio politiko dauzkan horrek kontua, ez? Auzi honi nola egiten diogun aurre, hala ulertuko dugu pertsona, ez? Hori dio nire beste irakasle maitatu batek, Agustin Arrieta Urtiz berea, bere gogo eta bide irekiak liburuan. Eta, horrela hartzen dut bere liburuan esaldia, pertsona ulertzeko era, kontzeptualizatzeko era, bizitza honetan erabateko garrantzia dauka, eskerrik asko.